Kaixo, Aizea naiz, bigarren hezkuntzako irakaslea, urte askotarako. Jarraian, gure eskolak bizitako hezkidetza autodiagnostiko parte hartzaile prozesua kontatu nahiko nizueke, jardunetik ateratako ikaskuntzak elkarbanatzeko asmotan. Prozesu osoan bidelagun Alboan fundazioa izan dugu. Prozesuan beharrezkoak izan diren metodologia eta tresna ezberdinak elkarbanatu dizkigute. Hasiera nahiko konplexua izan dugu gurean, 11 erronkez betetako prozesua izan da. Alde batetik, lankideen inplikazio maila oso anitza izan da, eta aldaketen zilegitasuna eta jasangarritasunaren inguruan asko ausnartu behar izan dugu. Emozio askorekin dantzan ibili gara, nekea, amorrua, etxipena, baina baita poza eta arrotasuna ere. Dudarik gabe, merezi izan du. Lan horri esker, irakasleon artean elkartasun eta lankidetza sareak ehundu ditugu, eta baita ikasleekin ere. Sortu diren talde feministak dira horren eredu. Izugarria izan da ere, norbanako bezala bizi izan dugun eraldaketa. Orain gehiagotan eta argiago ikusten ditugu desparekotasunak. Gainera lehen, hezkidetzaren alde zebilen militante bakarti bat sentitzen nintzen eskolan. Eta orain, sortutako taldeari esker, hezkidetzaren alde egiten ditugun ekintza eta eraldaketak koordinatuagoak eta indartsuagoak dira. Baldakizue egun, sare hauek hezkuntza praktiken elkartruke espazioak direla, eta bertan zalantzak eta kezkak ere elkarbanatzen ditugula? Oraindik bide luzea dugu egiteko, pentsatzeko, bizitzeko. Hezkidetza hezkuntza espazio guztietara zabaltzea ez da ez lan mardula. Baina ziur nago, elkarrekin lorpen handiak gauzatuko ditugula. Hezkidetza autodiagnostiko prozesua espiral baten modukoa da. Ondorio guztiak dira ausnartzeko abiapuntu berriak. Eraldaketa honen kide izatea zarronago, eta bidelagun izan ditudan pertsona guztiei eskerona helarazi nahiko nieke. Guztien ekarpenak oso baliotsuak izan dira. Zuen ikastetxeetan ere autodiagnostiko prozesuak aurrera eramatera animatzen zaituztet. Eraldaketa honetan, hezitzaile, ikasle, familia eta hezkuntza komunitateko bestelako kideak parte hartzea ezinbestekoa izango da. Eskola guztiona baita. Alboan ere bidelagun izan dezakezue nahi izanez gero. Gizarte eraldaketa eta hiritartasun globalaren aldeko ikaskomunitate baten kide izan nahi baduzu, bat egin Edukalboan sarearekin.